zeharren zuten. Oso gutxi defenditzeko. Oso raia hona zan. Oso gutxi dute defenditzeko, eta egualdeku haudera. Gintze gorri. Ja, raia bukatuta, normal berriz, bere lekun, dukina eta argina. Oso berdindu da partida, bina eta horreta barra. Arraia izan du da, bat bakarra, arraia bat, baina nola berrogoia itxita dauden, nahikoa da, arraia bat lekuz batatzen. Beraz, arraia bi jokatu dago. Oita barna. Hor, baino da erdia pontsatu du, Gipuzkoarrak, da. Kintze urdi, Gipuzkoarra daude, jokua beraz, Zakiak 3, 2 errestua.